Kaixo, egunon. Kaixo, egunon. Zer moduz? Ondo, zenbarko. Ni Mikel, zu? Lourdes. Lourdes. Bueno, pixkat herri berri ezagutzen ari naiz eta zu herrikoa zara edo? Bai, hemen, eta lanen egin nuen hemen gazteluan. Bueno, jauregia, ez gaztelua, jauregi. Kristo, jauregia lan egiten duzu? Bai. Zelan daukazu hemen? Bisita gidatuak egitea, erakustea jendei eta saltzea nola bizitzen ziren erregek eta guzti, nola ziren gelak eta ze kapritxoak edukizuten hemen erregek. Ojo, hemen gauza asko jakingo ditugu eta hemen herri berriko gaztelu historikoa. Bai, 600 urte dauka. 600 urteko gaztelua. Bai. Beraz, Lourdes, historialaria zea. Ez, baina odulan eramaten dut nola den historia guztiak azaltzeko. Hori importanteagoa, titulo batien eramatea baino. Bai. Odulan eramatea. Bueno, ezagutuko dugu gaztelu? Bai, baina itxoin, lehenbizi etorri honea. Bueno, Lourdes, ikusi, zeitxura, zer guaz, Netflixeko serie berrin bat egitea edo? Ez, bere, lehenbizikoa gaur erregea izendatu egin behar dizut. Holaxe, baina ez da Netflixena. Carlos Hirugarrena el noble zara oraintxe bertan. Carlos Hirugarrena, Nafarroako erregea. Bai. Eta zu? Bere emaztea, Leonor de Trastamara. Bueno, Leonor de Trastamara. Ba, orain gaztelua zar gaitezke? Bai, noski baietz, guazen. Holaxe, oida. Bai, kontu zer, bai, trapo ikin da. Sarrera ordaindu behar da? Ez, erregea gara, nola ordaindu behar dugu ba. Barruraino. Castillo, oida. Hala, guazen. Bueno, impresionantea tokia, Lourdes. Bai. Hemen prohibido jartzen du, baina nola erra. Ez berdin da. Oso polita, Lourdes? Bai, haze patriota, haze... Eta ze zuaitza, Haze zuaitza, bai. Hauzoa jarri zinun ez duzu goratzen, oza? Hainbeste urte pasadia, ja pizkatea... Segun urten, ja, jaten zaizu, Ni zerregen naiz, Carlos Hirugarrena. Hirugarrena el noble. El noble, bai. Zune inoiz ez gerra bat eduki. Inoiz ez zuen garraik eduki? Inoiz ez. Ez zion gustatzen garrak edukitzea, baina Andrearekin egotea bai. Bueno, oi. Azela morri nola gerra. Oi, esan ezun? Bai. Beraz, hippiek baino lehenoa esmatu zuen... Oixe, ja, modan jarri zidan. Bai. Nere edarrak oso handiak direta. Bai, oso gaizki portatzen ditzen? Pixka bat. Sentitzen dut, Pixka bat, Zenbat seme alaba izan genitun? Guk elkarrekin 8. 8 seme alaba izan genitun? Baina zu barranda asko egiten zinun, Ojo al Cristo. Ez beste 12 gehiago eduki zinun. Beste 12 gehiago, 12 gehi 8, 20 seme alaba. Bai. Osea, que pentsatu zea darrak edukitzen nuen. Jode, 20 seme alaba. Karo, gero eskatzen nuen kapritxoak eta hortxe doka. Normala, behar dezu guztia, bai. Beraz, Carlos Erregeak aplikatu zuen, gerrarizek ez egitea, baina maitasuna bai. Maitasuna intzun, gerra ikizun ingo, zatik eixeneko gerra izango zuen egitea zen, nahi. Karo, gaineko naspertu ditzen zan. Karo, ze pazintzia, Bai, pasadizo sekretuak eta guzti joaten ziren tafaiaraino, Pasadizo sekretuak? Bai, nahi duzu ikusi non dauen? Guazen gora. Guazen mendik. Kontuz, eskaloia dago eta... Bai. Azkenian, hainbeste eskalera da gehiago, iritsi gara hementxe gazteluaren barrualdera. Esan didazu, non dauen pasabideak? Pasabideak, tafaiara joateko. Ara. Handik elizena tafaila. Handik, elizan etxetik eta dena zuzen daukazu tafaila. Zenbat kilometro gutxi gora bera? 5 kilometro. 5 kilometro? Pasabidea egiteta? Iez egiteko gerra bat edukitzen bagino. Hori praktikoa da. Bai, baina ez ginen inoiz ez gerra bat eduki. Zuke erabiltzen zinun de parranda joateko. Pixka bat. Pasabideak parrandara joateko. Tafailako pasabideak, hori da. Eta zer gehiago? Nahi duzu ikusi nola zen nere gela? Bai, noski. Guazen eta erakutsiko dizu. Guazen erreginaren gela ikustena. Mendik. Galdu egiten zaila, Astu egin zaizu. Bueno, erregina, eta non gaude? Nere gelan? Zure gelan? Koño, ni senarra izan da, nere emaztearen gela ez dut ezagutzen, lehenengo aldia da etorra izela. Zinera ederra, estatzen zen dia. Bai, baina kapritxo asko egin hauka hemen. Kapritxo asko zen ditu? Bai, hemen tuberiak eta guzti edukitzen ginen. Tuberiak genituen? Bai. 14 komunak eduki ginen jauregi honetan. Beraz, erregaren gazten gune bentsa herrigarren? Bai. 14 komuna eta tuberiak zauden. Tuberiak eta abra. Eta hori zer gertatzen zaigu ikusteko? Jore, nik esan dizun, hainbeste adarrak, bai. Eskatu non kapritxo bat. Kapritxo bat. Bai, nahi duzu ikusi zel horategia oparitu egiten. Bai, zati, ja memoria pixka bat lanaztuta dakar. Ederki, majestatea, guazen. Jo nahi erraponek porte, amaten ditola, hau jarri eta ja, bu! Terri. Eta guen, jola, paseta beste ditzen.
Bueno. Hau da zure kapritxoa. Hau nire kapritxoa. Lorati zintzilikan, hau ni bakarrik erabiltzeko zan. Bai, eta nik erregeak egin izun hau pixka bat ondo eramateko, ez da? Bai, gutxi gora bera, barkatzeko pixka bat zure edarrak eta gozakola. Baina ez pentsa ni bakarrik kapritxoa edukitzen nun, Zuke bai, Bai, eta nik ze kapritxo neskan? Ze kapritxoak animaliak? Animaliak? Bai, ez duzu goratzen? Animaliak, ez dakit, aporrik nire ematera dela, edo? Pixka bat handiagoak, nire behin ez, bai. Katuak? Katxua hondi. Lehoiak zauden hemen? Bai, bi, martot eta mona deitzen ziren. Bai. Lehoiak, jirafak, bisonteak eta denetatik. Zoologiko bezalaxe. Eta hori nondi lortzen ziren animali, Edozein lekutik ekarrita. Hau, zuk bideiak egiten zinon eta gustatu egiten zizun lekuatik, ekartzen zinon gauzak. Bai. Zenba sorpresa hemen herrialdeko gazteluan eta ze ondo esplikatu dugu nire emazteak. Klasar bat, emazte, zurekin partekatu eta hemen txegotea hainbeste urte eta gero. Ni bani joa patafalla, Vale, Jopa. ala, agur. Lourdes, Leonor, Mikel Carlos. Jauregian kontatuta dago guztiekin, zehozer idatzi dut, zati gutxiagorekin egin zuten el kantar del mio Cid. Eta bizilagunek guri kantarrak atela baino lehen hementxe dago nire erreginarentzat olerkia. Zu, Leonor, erregina, ni Carlos erregea, eta bion artean tafallarako pasabidea. Pasabide sekretuan zer gertatzea? Badazpada, hobe ez jakitea. Matrimonioa gara, baino bakoitzak berea. Ume bat agertu da, nirea ala zurea. Pekatu ugari, baina berehala bakea. 5.000 txintxarri gelan jartzea. Ezinezkoa da, zure oean sartzea. Jolandaren zezenen moduan, hau adar jotzea. Maitasuna derrigorrez izango da azkea. Ni Carlos, zuz Leonor, biok elkarrekin baina, ni hemen eta zu hor. Eskerrik asko, Leonor. Eskerrik asko.